Bildu zaigu solasaldi honetara Idoia Mendia, PES Euskadiko Ezkerrako idazkari nagusia ere. Idoia Mendia, egunon. Egunon. Zer modu zaude? Ba, oso ondo, esan behar dut, bai, COVID-a pasata gero, alta eman zidaten pasadan astean, konkretuki aste artean, eta benetan ondo sentitzen naiz, eta pozik, bai. Zure senarra ere ondo? Bai, bai, baita ere alta eman zioten, eta ja, bueno, lanean dago, ez? Bai, bezkarrak dana ondo pasatu dugula, eta gure semeak ere bai ondo daude, eta, bueno, ba, pozik, ez? Elkarrekin zaudete? Elkarrekin zaudete, edo oraindik isolatuta daude semeak? Ez, ja, pasatu dugu fase hori. Eta oso zaila da mantentzea, benetan. Pentsatzen dut. Pisu batean mantentzea isolamendua benetan zaila da, eta nola antolatzen duzu ba, bazkariarena, eta, bueno, fin, oso zaila. Baina pasada, esan bai. Eta pasaden honetan berriz ere politika jarduerari ekin da pentsatzen dut bete-betean. Pedro Sánchezek presidente autonomikoekin egindako bilera telematikoan Urkullu argi utzi du beste behin ere, beste modu batera egin nahiko lituzkela gauzak, bereziki konfinamentuaren leuntzearena. Eta kasu honetan egoera arintzeko hartuko diren neurriak era asimetrikoan baino, berak nahiago duela era adostuan hartzea, zer iruditzen zaizu? Bueno, ba, nik uste dut bateragarria izan behar dela, ez? Alde batetik mando unikoa eta autogobernua. Eta guk hemen alderdi sozialistaren ikuspuntutik benetan sinisten dugu Espainia autonomikoan, ez? Eta, bueno, egoera larri honetan daukagu mando uniko bat, eta hori, bueno, ba, bateragarria egin behar da. Eta nik uste dut bigarren fase hau akometitzeko eta ja nik uste dut lehenengo fasearen amaiera ja hurbil ikusten ari gera, behintzat hori ulertzen da adierazpen publikoetatik. Orduan bigarren fase honetan nik uste dut elkarrizketa gehiago beharko dela. Bai Espainian, baina baita ere hemen Euskadin, ez? Nik pasadan astean euki genuen legebiltzarrean bilera bat diputazio permanentean eta alderdiekin egon nintzen hitz egiten, ba, adostasuna bilatzeko ekimenetan, eta benetan ikusi nuen akordio borondatea euskal alderdi guztietan, ez? Eta nik uste dut hori landu behar dugula baita ere hemen Euskadin. Zudiozu bateragarriak direla, ez da? Bai aginte makila Espainiako gobernuak izatera, eta normaltzerako bidean azken hitza Sánchezen gobernuak izatea, eta aldi berean errespetatzea erkidegoetako eskuduntzak, baina atzo Urkulluk eskatzen zuen Alemaniaren moduko sistema bat. Hango izaera federala errespetatu dadila hemen, esate baterako Urkulluk nahiko lukena da komertzio txikiak apirilaren 27tik aurrera zabaltzea. Zu Urkullurekin zaude honetan edo Sánchezekin zaude? A ber, nik nola egoera hain larria eta hain ineditoa denez, nik zuhurtzi handiarekin hitz egingo dut, ez? Begira, nik uste dut kontuan hartu behar direla egoera ezberdinak, eta bai Espainia osoa ikusten baduzu, ba, egoera ezberdinak egongo dira erkidego ezberdinetan, baina erkidego bakoitzaren barruan baita ere lurraldeka ikusten badugu baita ere ezberdintasunak egongo dira, eta udaletxetara joaten bagara, ba, baita ere egoera ezberdinak egongo dira. Orduan nik uste dut oraindik hitz egitea ze eredu jarraituko duen Espainia, ba, nik uste dut goiz dela, ziurazki hori guztia ezagutuko dute Eusko Jaurlaritzako arduradunek aste honetan, bilerak egongo dira gobernu bien artean, orduan nik uste dut sakonduko dute metodologian, ez? Baina nik benetan uste dut bateragarria dela mando unikoa eta autogobernua defendatzea eta gure eskumenak benetan ejerzitatzea, ez? Nik uste dut gainera dekreto de alarma ez du bertan bera utzi gure autogobernua, naiz eta batzuk adierazpen hoiek egin lehenengo momentuetan, Eta gero kontuan nik uste dut ez dugu galdu behar niretzat garrantzitsuena, ez? Joe, pentsatu hiritar guztiek esfortzu oso handia egin dutela
osasun sistema benetan funtzionamendu on batean mantentzeko, konfinamendua bete dute oso oso estrikoki, eta nik uste dute deseskalada deritzon fase honetan, bai. Jarraitu beharko genukeela benetan osasun arduradunen kriterioak alde batetik, ez? Eta ez galtzea irabazi dugun duguna, ez? COVID-en aurka. Nik uste dute bueno, hil gutxiago daude, eriotz gutxiago daude, kontagio gutxiago daude, bueno, hori guztia oso ona izan da, eta denon lana izan da, ez dugu galdu behar, eta aldi berean begiratu behar dugu urrengo egunera, ez? Eta nik, bai, ba, kezkatzen dau komertzioaren egoera, ez? Nik uste dute autonomoen egoera guztioi kezkatzen gaitu, Espainiako gobernua lehen momentutik ipini zituen martxan ekimen batzuk, neurri ekonomiko batzuk, eurei laguntzeko, Eusko Jaurlaritzak ere bai, eta nik konstantzia daukat erakunde guztietan, bai udaletan, bai foru aldundietan eta bai Eusko Jaurlaritzan daudela pentsatzen nola laguntzea eta bultzatu ekonomia urrengo egunean, ez? Eta no, nola egin irekiera hori, ez? Zukala ere, aldarrikatzen duzun zuhurtzia horrekin bateragarria da datorren astean bertan komertzioek ateak zabaltzea, komertzio txikiek, edo oraindik gehixeago itxaron beharko litzatekeela iruditzen zaizu? Nik uste dut ez naizela inor korrelako hausnarketarik egiteko, benetan. Nik uste dut kontu handia uki behar dugu kontagioekin, kontagioa ez zabaltzeko. Umeen irteera garrantzitsua izango da familientzat eta umeentzat, eta ikusi behar dugu eta aztertu behar dugu ze eragina daukan kontagioetan baita ere irteera hori, ez? Nik uste dut apurka-apurka joan beharko garela, baina nik uste dut bigarren fase honetan, deseskalada fase honetan, aste honetan landuko dutela nik uste dut gobernu guztiek bere artean elkarrizketaren bidez eta lankidetzaren bitartez deseskalada hori, eta nik konbentzituta nago Espainiako gobernuaren aldetik, uste dut Rivera presidente ordea dela arduraduna hau erabakitzeko, eta Eusko Jaurlaritzaren aldetik Tapia sailburuak balanduko dute, eta bueno, Tapia esango dio ze karakteristikak ditugun hemen Euskadin eta zeintzuk dira gure lehentasunak, eta ziurazki kontuan hartuko ditu, baina epeak ipintzea nik uste dut zaila dela, eta nik uste dut espektatibak zaindu behar dugula, ditugula. Ez dugu espektatiba gehiegi ipini behar kontuan hartuta COVID-en aurkako txertoa oraindik ez daukagula, ez dakigun noiz eukiko dugun, eta, bueno, nik ulertzekoa da Tapiak Riberarekin egingo duen bilera horri baino lehenago Alderdi Sozialistarekin EAJak adostea. Zeintzu diren bilera horretara eraman beharreko lehentasunak, zen lehentasun planteatu beharko lirateke zure ustez? Bueno, nik uste dute denok kezkatzen gaitu gauza bera, ez? Ekonomiaren kaltea oso handia da, baina ez dago ekonomia osasuna ez badago, ez? Orduan nik uste dute gure lehentasuna da ez galtzea irabazi dugun duguna, ez? COVID-aren aurka, eta bueno, nik uste dut hori dela gure lehentasun nagusiena. Eta gero kontuan hartzea, ba, kolektibo batzuk, ez? Ba, bai umeak, baina baita ere nagusiak, komertzioa, en fin, bueno, nola nik pentsatuko nuke oso ondo eta partekatuko nuke, eta horrez gaitik nik uste dut hemen baita ere Euskadin elkarrizketa politikoan sakondu beharko genukeela akordioak bilatzeko, ba, urrengo egunean planak partekatuak izateko, ez? Gaur adibidez albiste ona daukagu, Jaurlaritza dago bilduta sindikatuekin eta enpresarioekin, eta bueno, nik uste dut elkarrizketa soziala agente ekonomiko eta sozialekin oso oso garrantzitsua da erakundeen aldetik, baina baita ere partekatu behar da alderdi politiko guztiekin
nola ateratzen gara urrengo egunean, ez? Ez dugu inoiz egon egoera honetan eta danari buelta eman behar zaio, ez? Bai aurrekontuei, pentsa dezagun gure aurrekontuak erakunde guztietan egin dira espansiboak, ba, bueno, ekonomi egoera oso on batean geundelako eta diru sarrerak ondo joaten zirelako, ez? Orduan, bueno, ba, orain beste egoera batean gaude, begiratu behar dugu gure aurrekontuak, buelta eman behar diegu gure aurrekontuei, lehentasunak finkatu behar ditugu, eta plan ekonomikoak diseinatu behar dugu, ez? Hori beharrezkoa izango da, eta baita ere, babes soziala, ez? Hainbat eta hainbat jende egongo da egoera oso latxan, eta lagundu behar diegu guztiei, ez? Eta hori baita ere landu behar da erakundeen aldetik. Erakunde guztien artean hemen Euskadin gure entramado instituzionala oso komplexua da eta horrezegaitik baita ere koordinazioa behar da, inoiz baino gehiago eta leialtasuna erakundeen aldetik, ez? Bai foru aldundia jaularitza eta udalen artean, ez? Nik uste dut denak alineatu behar dira helburu berdinekin eta gure helburu nagusiena izan behar da jendea laguntzea, ez? Lehen etxi beharko dira inbertsio publikoak ere, Azpiazu sailburuak esan zuen agian HT-ko lanetan atzerapenen bat egon zitekela, gero Tapiak argi esan du ezetz, lehentasunezkoa dela obra hori, nola ikusten duzuzuk? Bueno, a ver, dirua gutxiago egongo da, ez? Aldundiak ja hasi dira diru sarreren bilketan datuak ematen eta jauziera garrantzitsu bat egon da, dago, ez? Nik egon nintzen Eusko Jaurlaritzan 2009an eta egoera oso parekoa topatu genuen, ez? Presupuesto espansibo batzuekin eta diru sarreren jauziera itzela, ez? Orduan, ba bueno, egin behar duzu ariketa oso sakon bat aurrekontuekin eta pentsa behar duzu. Zure ustez HT lehentasunezko obra bada momentu honetan, testu inguru honetan? Bueno, pentsa behar dugu abiadura handiko trena gure herriaren kompetitibiderako ona bada eta beti esan dugu baietz eta bestetik obra publika beti mugitzen duela sektore ekonomiko basiko batzuk, ez? Berdin da rehabilitazio sektorea, plan renoveak, hori guztiak mobilizazio egiten dute oso handia ekonomia sektore ekonomiko batzuetan. Orduan ez dugu bespretsatu behar eta nik uste dut gobernuaren hausnarketan egon behar da hori mai gainean, ez? Lehentasunak finkatzeko, baina baita ere lehentasunak eta prioridadeak ipini behar dira aurrekontuetan eta dirua atara behar da laguntzeko txarto pasatzen ari den jendeari eta baita ere, osasun sistema indartzeko gehiago, behar berriak agertu dira COVID krisi honetan gure osasun sisteman eta begiratu behar dugu nola indartzen dugu erantzun hobe bat lortzeko, ez? Ez dakigu inoiz noiz berriro etorriko den olako krisi bat berriro, ez? Eta prestatuak egon behar gara eta baita ere nik uste dut nagusiarekin, ez? Nik uste dut nagusiak agertu dira sistemaren erdian. Oso gizarte zaharkitua gara, denok zaharrak izango dira gara momentu batean, eta nik uste dut berpentsatu beharko dugula nola egiten dugu gure espazio soziosanitarioa hobetzeko, ez. Ikusita adinekoen egoitzetan orain aipatu dituzunez zer gertatu den, ezta? 427 hildako orain arteko behinbeineko datuen arabera, igandeko datuak arte ditugu, oso kritikatu izaten ari da adinekoen egoitzetako kudeak eta hori iruditzen zaizu eredua berrikusi egin behar dela egoitza hauek publifikatzeko? Nik ez nuke egingo bakarrik publifikazioaren edo ez diskurtsoa garrantzitsua da, bai, baizik eta nola egiten dugu beste sistema bat
jendea luzeago mantentzeko bere etxeetan, ez? Nola babesa ematen diegu, nola monitorizatzen dugu gure jende zaharra etxean, nola egiten dugu gure osasun sistema telematikoa, eta nola egiten dugu apartamentu tuteladoen eredua, ba bueno, nik uste dute zabalagoa residentzien eredua baino, ez? Nik uste dute berpensatu behar dugu dana. Oinarriak badaude ipinita, ez? Nik uste dute esperientzia experimentalak baditugu Euskadin, badaude fundazio batzuk eta instituto batzuk oso punteroak direnak zaharkituen mundua nola kudeatu hobeto, eta bueno, ba zentratu beharko gara eta dirua ipini beharko dugu sektore hauetan, ez? Eta baita ere ikusita enplegu ikuspuntutik, nik uste dut sektore potente bat izango litzatekeela enplegu sortzerako, ez? Eta enplegu berriak sortzerako. Espainiako gobernuak bestalde maiatzerako onartu nahi luke bizitzeko gutxieneko diru sarrera, hori nola bateratuko da RGI edo diru sarrerak bermatzeko errentarekin? Ba, bateratu beharko da, ez? Nik uste dut Espainiako gobernuak olako errenta basiko bat edo errenta minimo bat martxan ipintzeko lehenengo argazki oso argia uki behar du zer dagoen erkidego bakoitzan eta nola dagoen antolatuta. Gure kasu partikularrean eskubide subjektiboa bat da, ez? Eta, bueno, Espainiako gobernua pres badago olako renta basiko bat martxan ipintzeko eta noski dirua ipintzeko, ba ikusi beharko dugu konpatiblea bada edo ez gurearekin, edo konpensazio ekonomikoa bat ematen bada Euskadiri, eta orduan ba bueno egiten dugu alako sistema misto bat. Bueno, ikusi beharko da, ez? Zen nik uste dut diru publikoa mugatua da eta nik uste dut helburua da heltzea behar duten guztiei, ez? Eta behar ez dutena, ba ez jasotzea. Eta nik uste dut hori da maxima garrantzitsu bat. Eta hortarako, ba Espainiako gobernutik elkarrizketa asko egin behar dira erkidegoekin eta kontuan izan behar da zenbat sistema dauden Espainiako erkidegoetan eta ondo kudeatu, ez? Behin baino gehiago. Ez da izango erreza. Behin baino gehiagotan aipatu duzu elkarrezketa honetan, diru sarrerei dagokionez egoera mugatu baten aurrean aurkituko direla erakundeak, gero baita ere behar diren gastuetarako. Diru bilketarako erreforma fiskala aurreratu beharra dago, zure iritziz? Bueno, geratu genuen alderdiak fiskalidadea berpensatzea edo begiratzea errepaso bat emateko urte honetan, ez, 2020an. Egia da agenda politikoa bertan bera geratu dala guztia, ez? Begira nola gauden hauteskundeetara begiratzen badugu eta bueno, orain gaude eta daude erakunde guztiak zentratuta COVID-en aurkako gatazkan, ez? Baina bueno, bai, fiskalidadea noski tresna oso garrantzitsua dala diru sarrerak lortzeko, ez? Eta agerian geratu da krisialdi honetan zerbitzu publikoak basikoak dira gure bizitza mantentzeko, adibidez, osasun sistema, ez? Nik uste dut politikaren zentroan agertu dala osasun sistema eta osasun sisteman lan egiten duten pertsonak, ez? Hori alde batetik eta bestetik, ba bueno, baita ere krisialdi baten aurrean zaudenean eta diru sarrerak murriztuak izaten direnean, ba nik adibidez ondo lehentasunak ondo finkatuta badituzu, zorpetzea egitea ez da krimen bat, ez? Nik uste dut baita ere kontuan izan behar da zorpetze medio bat dirua lortzeko, inbertsioak egiteko eta Euskadi aurrera ateratzeko, ez? Nik uste dute gure ekonomia egongo da oso momentu larrietan urrengo hilabetetan, hori horrela da, baina lan egin behar dugu
gero eta ba arineteketan hortik ateratzeko, ez? Eta bueno, hortarako ba erakundeetatik dirua ipini behar da, inbertsioak egin behar dira eta lana lanbila lagundu egin behar da, ez? Jendea lan aurkitzeko. Orduan, bueno, ba alde batetik fiskalidadea eta bestetik zorpetzea, ez? Espainiako gobernuari Urkullu lehendakariak eta Jaurlaritzako besteen bat salburuk egindako kritiken ondoren zuk oso zer hitz egin zenuen, Maria Jesus San Josek ere publikoki Erkoreka eta Murga alboan zituela erakutsi zuen desadostasuna, eta pentsatzen dugu hori modu publikoan egin zenuten erako ez da, barrutik ez da bai da biziagoa izango zela. Austura edo esango dugu talka hundiena PSE eta EAJ-aren artean, kasunetan zer izan da? Funtsezko ez diren jarduerak eteteko Sánchezek egindako iragarpenean eta Jaurlaritzak eta Confebaskek horren aurrean erakusi zuten haserrean, horrek eragin zuen bereziki bi alden arteko haserrea edo talka? Bueno, nik uste dute, pasadan azteko polemika publikoa nik uste dute nahiko ondo azaldu nuela komunikabideetan eta baita ere nire gobernuan dauden alderdi kideak. Nik begira, ez nuke denbora gehiago galduko gai honetan, benetan, ze ez dago eztabaidarik garrantzitsuenean, ez? Bi alderdi ezberdinak gara, eta beti hori oso argi esan dugu, eta gainera arro gaude bi alderdi ezberdinak izateagatik, eta horretaz gain ipintzea, ba, helburu partekatu batzuk, ez? Eta helburu partekatu horiek daude programa gobernuko programan, eta hortan egon gara, COVIDaren krisia agertu arte, eta orain bi alderdien helburu nagusiena da COVIDaren aurka bataiatzea eta gauzak ondo ateratzea. Baina nik uste dut talka guzti hauetan benetan ardura bat eduki behar dugu politikariek, eta da konfiantza izan behar dugula gobernu ezberdinetan. Ni konbentzituta nago, benetan, gobernu guztiak bere onena ematen ari direla erabakiak hartzen dituztenean, ez? Bestela, horrela ez badugu egiten, konfiantza hori ez badugu manifestatzen eta babesten, hiritarrak ez dute konfiatuko bere erakundeetan. Eta nik uste dut hori ultra eskuinaren victoria bat izango litzatekeela. Eta benetan hori ez dugula merezi, ez dutela merezi gure hiritarrek, ez? Bide batez, eta badakite hau momentu honetan zientzia fikzioa dela, baina noiztik aurrera, ez dizut esaten noiz, esan nahi dizut, noiztik aurrera iruditzen zaizu errealista izan litekeela legebiltzarrerako hauteskundeak egitea Euskal Autonomia Erkidegoan? Benetan zaila da, Gutxienez noiztik aurrera? Ba, ez dakit. Ez que, begira, egon ginenean lehendakaritzan alderdi guztiek hitz egiten bertan bera usteko deialdia, ni konbentzituta nago, ez genuela aurre ikusten gaurko egoera, ez? Hain luzea izatea, konfinamendua eta hain gogorra, eta oraindik ez dugu argi ikusten noiz izango dela posible, ba hori, komertzioak irekitzea, tabernak irekitzea, jendea kaletik joatea, modo, bueno, normaltasuna ezagutzen genuen moduan, nik uste dut ez dugula berreskuratuko hilabete askotan, ez? Behintzat txertoa izan arte, maskarillarekin joan beharko gara, distantziak mantendu beharko dira, eskuaren garbiketa mantendu beharko da, orduan oso zaila da, ez? Nik uste dut garrantzitsuena da hauteskundeei buruz hitz egiten badugu, ba osasun sistemako arduradunek esango dutenean kontagioaren arriskua ez dagoenean, ba posible izango litzateke hauteskunde batzuk izatea. Noiz izango da hori? Ba, ez dakit benetan, ez dakit. Bai, Idoia Mendi, Alderdi Sozialistaren idazkari nagusia, eskerrik asko gaur Euskadi Irratian gurekin izateagatik. Zuei benetan.